¿Pasa qué? Venga. Bueno, apa, luki garata mugitik katoz, eskerrik asko gugu zer belaitzik. Ordo kanta barri bet. Con Pablo Oso,
está. Un super posible, ¿eh? Tanto berritxu betioko dagoen. Urreko diskoa bigarren LP bat atarako dugu hain laste grabata dagoia. Kanta berritxu berioten duguz kontzertu batzutan. Ia hau zelan. Bueno, eskerrik asko hemen teknikoek eta lanen dabilean jende guztili, antolakuntzako jendari. Se politxosna bat ikustea, berdon, joan. Elotos.
Swing this
gure dugu goin. Oin hilabete honetan urteko da. Plataformas verdes super eficaz. Como se hacen las cosas hoy en día. Me gusta el cacho.
Urrutik etorri zaiena, berde goleatiko jendea, ikusko gara bihautan, oiko esorik ikasit zetxugu, banda terriblea, buah, potentea, disko barregas, buah, delo.